Aupa Ander, zelan zemuz? Du, gauza bat. Non zabiltza? Osea, estás mazo desagertuta, ez ditu zure historiak ikusten, osea, Baskonik ez da zakataka argazki beltz bat, osea, ze, zure markekin ze. Venga tu, zaindu, agur. Apa majada, azken aldian nahiko desagertu da ibili naiz, arrazu dakazu. Eta... bueno, nik uste azalpen bat merezi dezula. Bueno, zuk eta denok. Azken hilabetetan gauza asko pasa dira, eta egia esan nahiko galdutan abil. Marka bat bakarrik eramatea ez da arraza. Eta askotan dena zure gain geratzen da. Diseinuak, ekoizpena, sare sozialak, dena. Ideiak agortzen hasi zaizkit, eta jada enaiz bat sentitzen Baskoen likestairekin. Baina gauza bat argi daukat. Etapa honek ez du horrela amaitu behar. Beraz, egin dezagun azken drop bat. Baskonik Stylen azken dantza.